Bueno, goiza bukatzeko eta ondo bukatzeko. Luis Mari Landaluz etorri da. Entzuten duzue? Bai, Mongiako Institututik etorri da. Bera maisua eta pedagogian lizentziatua da. Hainbat urtetan ibili izan da maisu lanetan eta azken urteetan Mongiako Institutuko IPA izan da. Etorkinen eskolaratzeaz eta hizkuntza indartze programako arduraduna izan da urteotan. Eta aurten lan berri bat estreinatu du eta orientatzaile moduan dago. Eta beste barik berari pasatuko diot hitza. Bueno, eguerdion, saiatuko naz, 15 minututan apur bat institutuan egin dugun eraldaketa prozesuaren berri emoten, labur-labur. 3 ordu laurdeneko emanaldia izatetik, ordu laurdenean egiten saiatuko naz. Lehenengo, bi gauzatxo institutuari buruz. Ikusten dituzue hor datuak, ez ditut errepikatuko, ikasle, 120 etorkinena, 21 nazionalitate, 14 hizkuntza eta 107 irakasle. Beraz, uler dezakezuenez nahiko instituto anitza, bai ikaslego aldetik eta irakaslego aldetik ere. Eta sarritan anistasun hori ez da bestea baino erosoagoa. Hemen ari gara, zein izan da apur bat institutuan gure bidea. Orain dela 7 urte hasi ginen proiektu honetan, eta nolabait bi arrazoi nagusi izan ziren, nolabait irtenbideak bilatzeko kezka edo. Alde batetik izan, eskola porrota nahiko handia genuela eredu batzuetan, ze ikusi duzu, 3 ereduak ditugula, A, B eta D, D ereduan nahiko portzentai txikia zegoen eskola porrotan, gehienek nahiko ondo zijoazen, baina A ereduan gehien bat izugarrizko porrota geneukan. Eta, hainbat proiektu egin ziren ikastetxean ordura arte ere, baina, kontua egoera hori izan. Gero bestaldetik, elkarbizitza arazo nahiko larriak genituen. Nahiko fokalizatuta eredu batzuetako ikasleengan, baina, azken finean, elkarbizitza arazoak sortzen ziren institutu osoan. Horrek eta irakasle taldeak egindako hainbat hausnarketaren inguruan eta irtenbideak bilatzen hasi ginenean, ikaskomunitate proiektuarekin topatu ginen. Nahiko itxaropentsu ikusi genuen zala guretzako eta institutuan pixka bat hori esartzeko. Hor dituzue printzipioak, ez ditut birpasatuko, baina printzipioen artean kultura artekotasuna dago. Eta gu ere egoera ikusita ere hori garrantzitsua zen guretzat. Oso harin noa, parkatu, baina suposatzen danok duzuela alde egiteko gogoa. Nola egiten dugu lan? Ze, egoera hori izan da, eta proiektu orokor bat hartu genuen pixka bat irizpide, eta gure apostua izan zen apur bat geletan inklusio praktikak eramatera. Tutorretza lana indartu, ikaste denboraren zabaltzea. Guk ikusten genituen ikasle asko, institutuan egindakoaz, kitxo, besterik ez zutela, etxean ez eukatelako laguntzarik edo dana dalakoa. Eta gure seme-alabak eta gure lagunen seme-alabak ikusita, eskolaz kanpo ere hainbat gauza egiten zituzten. Orduan hor, desoreka eta ikaslegoaren arteko ezberdintasuna izugarri. Eta ikusi genuen gainera, etxerako lanak eta egiten zituztenak, horiek zirela nolabait eskola porrota gehien jasaten zutenak. Hau da, esen tontakeri bat etxerako lanak egitea edo ez. Orduan hor antolatu genuen liburutegi tutorizatua, hau da, 2 irakasle geratzen dira momentu honetan, eguerdiko saioan eta arratsaldeko saioan, etxerako lanak egiten laguntzeko eta guzti hori egiteko. Gero parte hartzea areagotu genuen, bai familien aldetik, bai Mungiako eskualdeko agente guztiekaz, eta bar. Eta horrek ekarri zuen ere, barneko antolaketaren berrantolaketa bat. Hau da, komisio pedagogikoa antolatu egin zen. Berrantolatu. Ze nolako gauzak egiten ditugu institutuan?
hiru irakasle gelan batera sartzen gara. Hau da, gure apostua izan da, ikasleak gelatetik atera beharrean, errekurtso guztiak gelara sartzea. Gelara sartzea eta hor eukitzea ez edo nola, lana ondo antolatuta, ze hor ikasleak hor izatearekin, egotearekin bakarrik ez dute ikasiko. Gero, talde elkarreragileetan lan egitea, hau da, ez dago momenturik denporarik azaltzeko zer diren talde elkarreragileak, baina ekintza ezberdinak antolatzen dira, saio batean, ikasleak taldeka jarrita eta haien arteko interakzioak areagotzeko prozedura bat. Saiatzen gara gehien bat lehenengo zikloan irakaslego gutxiago sartzea geletan, eta ikasle etorkinak bere talde arruntean izatea laguntzak gela barruan izanik. Bueno, ikasle etorkinekin guk ezin ditugu banatu zer den hizkuntza ikastea eta zer den beste kurrikuluneko gauza guztiak ikastea. Guk uste dugu, eta horrela frogatzen ari gara 7 urte hauetan, bi bide horiek batera doazela, eta ezin ditugula banatu. Hau da, ezin dugu itxaron, etorri berriek hizkuntza ikas dezaten gero gelara sartzeko. Era berean egin behar dituzte bi ibilbideak, ibilbide bakarra da azken finean. Ordan hor ikusten duzu apur bat, eskolaritatea hobetzeko plana, hizkuntza indartzeko plana, hor dana da bat. Eta harrera, ez da lehenengo egunetako harrera bakarrik, da harrera eta harreta, hau da, hor oso jarraipen estua egin behar da ikasle hauekin. Benetan, ikasi behar dutena ikas dezaten animatzen, izugarrizko malgutasunarekin, gaztelania jakin eskero, igual material batzuk gaztelaniaz eskaini, gero euskeraz gero eta gehiago exigitu. Hau da, prozesu hori geldoa da, baina ezin dugu itxaron ikasketak egiten hasteko hizkuntza menperatu arte. Oso ari noa gauza pilo bat uzten ari naiz bidean, baina, bueno, egoera zein da? Institutuan ja nerabe datozkigu ikasleak, eta ez da erreza, batzuk lehen hezkuntzatik ere datozkigu, baina nolabait lehen hezkuntzatik datozenak ja dagoeneko rekorrido bat egina dute, eta hor askoz errezago lagun diezaiokegu halako plangintzarekin. Euskalduntzeko oso epe laburra daukagu, eta DBH-ko agiria ateratzearena oso garrantzitsua da. Beraz, gauza biak batera eraman behar. Sarritan gainera, etortzearen aurkako jarrera dute, hau da, sarritan gure ikasleek esaten digute, nik enuen etorri nahi, nik han utzi dut dana, han utzi dut etxea, han utzi dut nire eskola, nire lagunak, eta hemen aita edo ama, edo biak, kasurik onenean, hori besterik ez daukat. Orduan, sarritan, adin horretan etortzen direnek, planteatzen dute arazo, egoera berezia. Eta gero, sarritan ikusten dabe bai, hain nagusi datozenez, itxaropen gutxi dutela ja ikasketetan. Berai pentsatzen dute ja ona datozela, lan mundura lehenbailen sartzeko. Guk indartze guztiak gela barruan egiten ditugu, nolabait horrek ekarri duena izan da, gure metodologiak berraztertzea, gure oinarritako erabaki bat izan zen, oinarrizko erabaki bat izan zen, gure ikastetxeko taldeak anitzak izango zirela. Hau da, ez genituela jarriko ikasleak mailaka edo hizkuntzaren ezagupen mailaka edo dana dela. Hau da, uste dugu askoz ere aberasgarriagoa dela aniztasun horretan bata bestearen gandik ikastea, aparte ustea baino. Gero, oso garrantzitsua da bakarkako tutoretzak. Ikasle guzti hauek laguntza berezia baino laguntza handia behar dute. Sarritan aurrean daukaten erronkaren aurrean erantzun ahal izateko. Eta saiatzen gara hor geletan ere lan kooperatiboa edo interakzioa bultzatzea. Ze gure galdera hau esan, hizkuntza ikasi, ala,
ikasi hizkuntzaren bidez. Gu, uste dut, eta gure apostoa izan da, biak zerbait ikasten duten neurrian, hizkuntza hori ikasten ari dira. Oda, gure indartzeak ez dira bakarrik euskera edo gaztelania arloetan egiten. Gizarten, naturan, matematikan, teknologian, edozein arlotan, sarritan, bi irakasle daude gelan. Ez etorkinaren alboan egoteko gauzak egin ditzan, ez. Nolabait bi irakasle izan da, edo irakasle izan da, askoz gehiago laguntzen zaie guztiei. Eta sarritan sor ditzakegu haien arteko elkar laguntzak ere. Sarritan gure ikasleak horrela etorri berriak berehala konturatzen dira euskara barik primeran bizi daitezkela. Hau da, ez dute ikusten euskara ikastearen premia. Gainera Mungialdean lehen nahiko ere euskalduna zen, baina azken boladan gero eta erdaldunago dago. Ez etorkinekaitik, beste 1000 arrazokaitik. Ez dut uste Mungian bakarrik gertatzen denik. Eta orduan, hor euskara asko prestigiatu behar du, hau da. Guk konbentzitu egin behar ditugu euskara ikastearen garrantzia norainokoa den, ez? Gure ustez, eskolan gauzak eginez, euskara ere ikasiko dau. Eta kurrikulunean, hau da, kurrikuluna ikasteko tresna hizkuntza dan neurrian, horrek ere balio bat emango dio hizkuntzari. Guk hortik abiatu gara. Konbentzituta, hau horrela dela, orain ikusiko dozuena. Hau da, komunikazio gaitasuna bakarrik lortuko dute ekintza esanguratsuetan parte hartuz. Hau da, ni IPI moduan egon nintzen lehenengo urtean, ni gelatatik atera egiten dituen. Banan-banan, binan-binan, nire urtegia osatu arte. Ekainan egia esan nik izan nuen esperientzia edo egin genuen balorapenean izan zen oso gutxi ikasi zutela nirekin. Ez dinot ez zutela ezer ikasi, baina esen esanguratsua. Zekao, euskera hori behar bazuten gero, kurrikuluneko ez dakitzen bat gauza ikasteko, ez zuten lortu, ez da, euneko oso eskasa lortu zuten. Orduan, gure planteamento izan zen, hor esaldi bat oso eztabaidagarria izan daiteke. Zelan, lehen helburua ez dala hizkuntza ikastea, hor eztabaida sakona izan dezakegu. Ez da lehen helburua zentzu horretan, noski dala helburu bat hizkuntza ikastea, bestela, azken finean ikasteko tresna dalako. Baina, sarritan hizkuntza menperatu gabe ere gauzak egin daitezke eskolan. Kurrikulunaren inguruan dinot, eta hori egiten duen neurrian hizkuntza ikasten ere badoa. Azken finean da lagundu hor gelan egiten ari direna ulertzen eta nolabait jarraitzeko andamiaje bat eskaini ikasleari. Hau da, IPIaren lana hor gela barruan, IPIarena ez bakarrik IPIarena, segure institutuan irakasle asko sartzen dira geletan. Azken finean da, dakiena eta gelako exigentziaren bitarten zubi lana egin behar dugu hor gaudeno. Gero bestaldetik, kultura artekotasuna hitz egin nahi nizuen, baina oso denbora gutxi dagoenez, azken finean, arreta handia jarri behar dugu beraiek dakartenera. Beraiek badakarte kultura bat, sarritan beste hizkuntza batzuk, eta ezin ditugu begiak itxi egoera horren aurrean. Eta gainera, nik behintzat urte hauetan kultura artekotasunaz eta irakurri dudan guztian, aditu guztiek diote, nolabait, berea baloratu ezkero, beste jarrera baikorragoa izango dutela gurearen ganako, eta ikasi behar dituzten hizkuntzak ikasteko, eta bar. Horregaitik guk indar handia egin dugu, beraiek dakarten hori, nolabait institutuan plazaratzen. Hau da, begi bistakoa izan dadila. Bai beraien hizkuntza, bai beraien ohiturak, bai beraien kulturako beste hainbat esparru. Baina ez bakarrik alde folklorikoa, ze horretan bakarrik garatzen bagara ez goaz inora.
Hori izango litzateke guk euskararen inguruan aizkolariak eta idiprobak erakutsiko bagenitu bezala. Eta jakitun, danok dakigu hori norainokoa den euskal kultura. Bada, eta garrantzitsua, baina askoz gauza gehiago. Orduan, gu saiatu gara beste bi alde horiek, bai gizaki mailakoa eta bai gizarte mailakoa, gure institutuan benetan errealitate bat izan daitezan. Gure institutuan sarritan etorkinak gelatatik pasatzen dira. Pixka bat bere migrazio egoera, migrazio ibilbidea azaltzeko. Lehen pertsonan. Osea, pertsonak ezagutu egin behar ditugu. Eta ezagutzen ditugun neurrian ulertu egingo dugu zergaitik etorri diren eta nolabait hor aberasteko aukera hortxe izango dugu. Harrera eta arreta, azken finean uste dugu eskola garaipena ezinbestekoa dela bai ikasle hauentzat eta elkarbizitza eta gizarteratzea hobetu egin behar dugula. Eta ikastea horretan lagun izan daitekela, edo erresteko bide bat. Komisio bat dago horren inguruan, institutuan hainbat komisio dago, bat metodologian inguruan, beste bat hizkuntzen inguruan, eta bat dago kultura artekotasun komisioa. Horren pixka bat helburuak hortxe dituzue, ez ditu irpasatuko. Baina nik azkenengo galderak edo hor utzi nahi nituen gauza batzuk, aukera berdintasuna ezinbestekoa dela gure ikasle guztientzat, bertakoentzat eta etorri berrientzat. Eta ez bakarrik hizkuntzaren trataera, gizarte integrazioa ere ezinbestekoa da ikasle hauentzat eta bere familientzat. Sarritan ikasletaz ari gara, baina familiaren nolabait jarraipena edo familiarekiko harremana estua izan behar da. Gure ustez eta gure apostua hemendik doa, integrazioa fizikoki gela arruntean, beraiei dagokien gelan, hortxe egon behar dute ikasle horiek, eta oso salbuespenea atera ditzakegu ikasleak gelatatik. Guk behar izan bereziak dituzten ikasleak ere ez ditugu gelatik ateratzen. Pedagogia terapeutiko irakasleak gelara sartzen dira, laguntzak bertan egiteko. Nolabait, aniztasunaren trataera orokor bat egin nahi dugulako, eta integratzailea. Eta horrek dakar metodologien berraztertzea. Hau da, nik zer egiten dut gela barruan, nire kideak klase magistral bat eman behar badu. Hau da, berak, historia azaldu behar badu, eta historiaren azalpenak eta ematen baditu, nik antxe ez daukat zereginik. Orduan, hor, asko kostatu zaigu eta urteetako ibilbidea izan da, baina ikasten joan gara, beste batekin gelan egoten eta beste batekin gaudenean zenolako planteamentoa egin gelan, beti prozeduren inguruan lan egiteko eta bar. Kulturaniztasuna guretzako ez da arazo bat, erronka bat baizik. Urte asko daramatzagu euskara etzekiten ikasle pilo euskalduntzen. Euskalduntzen edo euskara ikasten. Ez dut uste berdina denik. Gauza bata euskara irakatzi eta beste bata euskalduntzea. Eta hor normalkuntzakoek zer esan handia daukazue. Beste okaz batera. Hau da, hemen ez daude banatutako konpartimentoak. Hemen edo danak goaz batera, edo guztio jokatzen dugu zentzu berean, edo jai dago. Erronka handia daukagu aurrean. Galderak dira, sarritan eta DBH-en askotan aztertzen dugu, antolaketa oso zorrotza da. Hau da, ordutegia da gaindiezineko arazo bat. Hau da, guztia antolatu alizateko ordutegi egin aurretik jarri behar dira lehentasunak. Bestela nola sartu naiteke ni beste batekin gelara. Ordutegi egin aurretik kontutan hartzen ez bada, ez dago modurik. Orduan, sarritan oso antolaketa zorrotza eta estua daukagu. Hori apurtzea ez da erreza eta hori aldatzea. Beste hausnarketa bat egin beharko genuke, ze metodologia darabilgu DBH-en? Ni DBH-ez ari naiz hortzen nagoelako. Badirudi unibertsitatea, behintzat gure institutua.
ez dakit zuenak, baina sarritan irakaslea badoa, nik orain hemen egiten dudan bezala, eta jasoten duena jaso dau, eta bestela hor konpon. Bueno, gure ustez bestera batera hasi behar dugu lan egiten. Eta gure lehentasuna da ikasle bakoitzaren egoera eta bere behar izanak betetzea, eta ahalik eta ondoen erantzutea egoera horri. Gure ustez behar dana da hori, begikotasun handia, malgutasuna eta irudimena. Hau da, imaginatu egin behar dugu, benetan zelan lan egin, gauzak egin daitezke, eta gu urte hauetan frogatu egin dugu gauzak bestera batera egin daitezkela. Eta nik aldarrikatzen dut, hizkuntza elebiduna guztiontzat, bertakoentzat eta etorri berrientzat. Eta gure ustez, hizkuntza ikastea eta kurrikuluna garatzea bide berbera da, bide berbera, eta ezin ditugu banatu. Eta gero, ezinbesteko beste puntu bat da, bere ama hizkuntza landu egin behar dugula. Naiz eta hizkuntza horiek jakinez, noski, ez dakizkigu, ez txinatara, ez errumanera, ez dakizkigu, baina beraiek bai. Eta nolabait hor arreta berezi bat jarri behar dugu. Hori kontutan hartu behar dugu, beraiek dakartena, nolabait institutuan ikusteko moduko gauza bat izan behar da. Horrek bestea dakarrelako, gureak ikasteko beste jarrera baikorragoa dakarrelako. Hemen utziko dut, ez dago zer gehiagorik. Konbidatuta zaudete institutua ikustera, hortxe bertan gagoz, mesedez deitu lehenagoz, ohituta gagoz jendea hartzen eta geletan sartzen, baina, klaro, ez 20 erabatera eta bar. Ez dakit, gauza asko daude esateko eta oso harin joan naz, ez dakit, gauza, bueno. En fin. Bueno, espadago galderarik bukaera emango diogu gaurko saioari. Hori, honegin. Eskerrik asko Luis Mariri hemen egoteagatik eta zuei ere bai parte hartzeagatik. Eta bihar 9